Loren Ahoiz dago gaur gurekin, politika gintzan egindako lanagatik ezagutzen duzue guztiok, baina azken bolara honetan ezagutuko duzue seguru aski, ba, bueno, hainbat komunikabideetan egiten dituen ekarpenengatik ere, eta esat nahi genduke Iratzar Fundazioaren zuzendaria dela Loren Ahoiz arratsalde honetan ditorri. Agian jendeak orokorrean ez du jakingo Iratzar Fundazioa zer den, baina labur esan da esango dugu sortutako ala, bai. Fundazio bat dela, eta bueno, bertan une honetan neguko unibertsitatea egiten ari zarete, eta neguko unibertsitatea, bueno, kanpora begirako ekitaldi bat ere badela, hain zuzen ere zuek Iratzar pentsatua daukazuelako, bai barrurako eta baita kanporako ere. Bai, hala da, bueno, jende asko egiten ditu udako unibertsitateak, bai. Eta bueno, guk erabaki genuen negukoa egitea, ez? Bestea nahiko beteta zeon egitaraua, eta bai, asmoa da, bueno, ba, urtean behin, lehen egiten dugu, egiten ari gara orain, baina gure asmoa da, heldu den urteetan ere errepikatzea, edo beste zerbait egitea, eta ideia da, bueno, gu berez deitu dugun egitasmo batean kokatzen da, eskola politikoa, hau da, trebakuntza eta eztabaida eta osnarketa politikorako esparru bat, baina hori bereziki nolabait bilduko ditugu hainbat alegin neguko unibertsitatean, ez? Eta orduan ideia da, bai sorturen barnean, zen hain osnarketa esparru bat bultzatu nahi dugu, sorturen barnean, baina batez ere euskal jendarteari begira, ez? Olako mainguru, itzaldi eta bestelako euskarri zabalago eta oinarrituta. Usten zen duten edo ikusi zen duten bazegoela horren beharra, jendeak nahi zuela eztabaida politikorako guneak aurkitzea, bueno, normalean eztabaida politikoak tokia baduen herri honetan. Bai, eta behar bada ikuspegi askotatik pentsa daiteke orain duela urte batzu, baina asko ze beharra handiagoa dagoela, ezta? Nik uste dut liburu denda batera joatea besterik ez dagoela hainbat aldaketa somatzeko, ez? Duela urte batzuk joan ezkero, batez ere gida pertsonala, bidaigia eta alako gauzak aurkituko nituzke, orain liburu asko daude politikaren inguruan, eta gainera ezkerreko politikaz edo politika eraldatzailean inguruan, ez? Hori sintoma bada, nahi bezu liburu dendetan jartzen dituzte, saltzen dituzte, eta hori ere zerbaiten sintoma da, ezta? Guk atzeman dugu horrelako beharra badela, horrelako interesa handia badela, dagoeneko neguko unibertsitateak bere lehen zikloa burutu du, joan den astean, jende haunitz, hurbildu da, oihartzuna ere izen dugu sare sozialetan, jende asko hurbildu da, galdezka, eta interesa badago. Egia esan, Iratzar abian jarri aitzin, beste jende asko ere, bazeon lanean, eta hori aitortu beharra, gu ez gara iritsi basamortu batean, ezta? Bazeon lan handia, eta zorioneko lana gainera, baina guk atzeman duguna da, benetan galdera asko daudela mai gainean, aldaketa handia daude, gure munduan eta gure mundu hurbilean, eta jende asko bere buruari galdetzen dio, eta Euskal Herria inguru honetan, aldaketa garai honetan zer, ez? Eta, bueno, guzti hori da zuen aurtengo udako ez neguko unibertsitate honeko galdera nagusia, ez da, Euskal Herrian zer? Bai, behar bada, ala pentsatu eta gero behar bada, sobera usarta ote zen ere galdetu genion gure buruari, ez da, zen horrelako eztabaida baterako alako galdera bat jartzea, eta Euskal Herria zen, ez? Bueno, ba, egia esan galdera potoloa da, horregatik hiru azpi galdera edo antolatu ditugu. Lehenbizikoa, bueno, ba, Espainian estatuan dagoen krisia eta egon kortasun horretan zetorriko den, eta zer etortzea nahiko genuke, batetik, bigarrenik ezkerra, ze gertatzen ari da munduko ezkerran, mugimendu askatzailea, bai nazio mugimenduetan, nazio askapen mugimenduetan, bestelako mugimendutan, esperientzia polita daude, zalantza handiak ere bai, eta hirugarrenik hori bidai hori egin ondotik etxera itzuli, eta gurean zer. Eta hor Euskal bidea, Euskal Herriaren bidea horretaz ariko gara. Eta etxean bertan etxera sartuz, uzten badiazu, Ahoiz jauna, esan duzue kanporaldea begira ote dagoen Iratzar, baina pentsatzen dut barrura begira ere baietz. Alderdi gehienek dute fundazioaren bat beti ere beren ildo politikoa zehaztuko duena edo. Sorturentzat ari zarete lan horretan, nork erabakitzen du sorturen ildo politikoa zen izango den? Zuen fundazioan agintaritzan dauden kideak, berbadak agintaritzan ez daudenak eta beste esparru eremu batzuetan daudenak, nortzuk erabakitzen dute ildo? Gurean sortuk. Hori hasieratik argi genuen. Batetik, azken finean sortu bere egitura dauka, demokratikoki hautatzen dena, sortuk, hau da sortuko kideek aukeratzen dute, sortuko zuzendaritza eta normala da bide horretatik hartzea erabakiak. Batetik hori delako demokratikoa eta ez bestela. Eta bigarrenik presio hori gainetik entzea gauza ona dela
delako hainbat pentsamendu aurrera eraman ahal izateko. Hau da, guk behar bada obsesionatuta gaude horrekin, politikagintzak izugarrizko erritmoak ekartzen ditu, izugarrizko premiak, eta premia horiek batzutan luzera pentsatzeko aukera mugatzen dute. Eta are gehiago erabakiak hartzeko ardurak. Horregatik guk argi geneukan horrelako ez da konportimentu isolatu bat, nahi bauzue, baina bai beste erritmo baten arabera mugitzen den esparrua erabaki eta egunerokotasunari erantzuna eman behar izateko behar horretatik at, eta gainera, ba, bueno, erabakien menpe erori gabe ez da. Baina behar bada epe luzera begira, zuen pentsatzen dut hausnarketak eta proposamenak eraintzat hartuko dituztela, gauzatzeko zuk esaten duzun beste erritmo ero horretan edo eguneroko horretan ez. Hori da jakina gure bokazioa, ez da, gu nolabait bueno, ba, aurrelari edo izan gaitezke hainbat hausnarketetan, ez bakarrikan pentsatzen duguna, edo elkarrekin pentsatzen duguna, entzuten duguna, irakurtzen duguna, kanpotik ekartzen duguna, guzti hori gure ekarpena izanen da, baina guk hori beti argi izan dugu, ez? Hori ez da soilik gure baitan gertatuko, hau da, fundazioan baitan, zein finean, jendartean ere, jende asko dago, kezka hoiekin, eta hori dena entzun, irakurri eta segitu behar da. Esaliteken eri gure esatea gustatzen zaidan bezala, zuen erritmoa ez dela mundu honetakoa? Lasaiagoa. Ez da hori, hori entzun da, etortzen zaizu burura garaibateko frailen, ez, bere monastegitan, eta ez da, alako, horre erronka bada, ez da, errealitatetik ezin da lebitatu, eta ez da ona ere pentsatzea alako helburuen baitan, ez? Ez, oinak eta zea lurrean jarri behar dira, egunerokotasunari begiratu behar zaio, niko horretik menpekotasun konzeptu hartzen du. Hauza bada begiratzea eta beste da horre, beste bada horren menpegotea. Honekin bukatze aldera nere aldetik tensio arriskurik ez dago, Partidu Popularrean dagoen bezala esate baterako, Faes eta Gobernuaren artean. Hori arrisku hitzaldiko zuen. Eskertzen dizu galdera hori. Egia san, Faes eta Peperen arteko harremana gure kontradibidea izan da hasieratik, ez? Ez genuen alakorik nahi, inundik inora, esango nuke, ez? Askotan gertatzen da fundazioak esparru ez demokratikoak bilakatzen direla. Besteak beste, diru bat jasotzen dituztelako alderdi handiek, eta diru hori jartzen dutenek baldintzak jartzen dituzte. Eta baldintza horien artean egoten da fundazioaren kontrola. Eta zeharkako bide bat bilakatzen da interes ekonomiko batzuek alderdiak beren, alderdi batzuk beren menpe jartzeko. Gure kasuan egia esan finantziazio pribaturik ez dugu eta nekez izanen dugu etorkizunean, baina eredu hori zitzaigun inundik inora gustatzen, ez hori soilik. Gero beste fundazio batzuk ere nolabait bilakatzen dira adituen klubak edo bestelako lebitazio moduan, ez? Sentitzen direnak edo pentsatzen dutena jende arruntaren gainetik, eta guk hori hasieratik eta errotik baztertu nahi izan dugu. Behar bada egongo da jendea denbora gehiago ematen duena pentsatzen, baina Grastik esaten zuena denak gara filosofoak, denak gara politikariak eta denak gara hortan adituak. Euskal Bidea aipatu duzu momentu batean, ez dakit nahita edo nahi gabe, kontua da sortuk Euskal Herria Bildurekin eta Euskal Herria Bairekin batera Euskal Bidea aurkeztu berri duzuela, duela astebete Fikoban. Eta hain zuzen ere, abia puntu garrantzitsu bat da bide horretan, Nafarroa bera, eta Nafarroan gertaliteken aldaketa politikoa. Handik zatozu, eta egunero bizi duzu hango giroa, eta nola ikusten duzu, sinistuta zaude gertatuko dela aldaketa politiko hori joan den astean hasiera Arraizek hemen esan zuen bezala maiatzean? Behar bada gauza batzuk bai estatzeko bola magikoa behar da, ez da? Nik uste dut inoiz baina aukera handiagoa daudela. Esango diazu hori ez dela gauza handirik esatea, behar bada denok atzen maten dugulako. Baina ala da, ez? Batetik jendarteko giroa hori delako. Oso ahul entzuten dira bai UPN, bai PSOE, bai PPren mezuak. Garai batean esaten zuten gauza bera esaten zuten, baina ez da berdin aditzen, jendeak ez du berdin hartzen. Hor aldaketa badago, hau da, Navarra Foral eta Espainola horrek gero eta txekimen gutxiago biltzen ditu. Hori nabarmena da, ez? Eta gainera berritzeko egiten ari diren saioak oso kaskarrak izan dira. PSNren barne berrikuntza hori, Barzinaren ordez espartza jartzea, operazio nahiko zapuztuak dira, edo maila batean hala esan daiteke. Berriz, beste esparruan aldaketa handia daude, berrikuntza handiak, eragile berrien agerpena, orduan gauzak batetik aritmetikoki aukera badago, hau da, UPN, PSOE eta PP baino eserleku gehiago lortzen aldira bestelako esparru horretan, eta batetik, hau da, maila elektoralean nahi bauzu eta bere ondorio parlamentarioekin, eta gero nik uste dut herri mugimenduari dagokionez kaleko giroa izugarrizko mobilizazioak egon dira,
horien arabera, guzti horien arabera, pentsatu daiteke aukera bat badagoela gauzak aldatzeko. Ni behintzat nahiko baikor naiz. Edo zein kasutan, hauteskunde hauetan aritmetikak garrantzi berezia izango duze. Aritmetikak eman ezkero zaila izango da, seguru aski, Partido Popularrak eta bueno, UPN alatza tartuta eta Partido Sozialistak beste behin ere Nafarroa ez estatua arrazoitza tartzea ala. Ala dirudi, ala dirudi. Gaur egun PSN-eko buruzaiek esaten dute aurreneko bietan egindakoa ez dutela errepikatuko, baina bigarrenaren aurretik ere esaten zuten lehenbizikoan egindakoa ez zutela errepikatuko. Beraz, ez dago fidatzerik, ez dago fidatzeko motiborik, eta nik uste jende askok horren arabera erabakiko duela bere bozka. Hau da, PSN-eren aukera intzat hartu gabe, dagoeneko esperientziak ala agintzen duelako. Ezta? Eta nahi eta nahi ez, Podemos aipatu behar, entrenatzaileek jokalari berriak ateratzen dituzte, jokalari berriak edo beto esan entrenatzaile boza ematen dutenak baldin badira, Podemos jartzen badute futbol zelaia zer gertaliteke. Aipatzen ari garen honen bueltan beti. Badago, badago eta printzipioz badago, azkenengo hauteskundetan ere, bere bozkak lortu zitun Nafarroan, Europar hauteskundetan, ez dakigu oraingoz aurkeztuko ote diren eta aurkeztekotan zein izenekin, gauza horiek mai gainean jarri dituztelako beraiek, orduan beraiek erabaki arte, ez dakigu, baina printzipioz eta indar politiko berri honek esaten du duena aintzat hartzen badugu, beraiek ez dira lerratuko ez UPN-erekin, ez PSN-erekin, ez PP-erekin. Beraz, indar berri hori izango zen kontrako edo alternatiba baten defentsan dagoen bloke horri gehituko litzaioken beste indar bat. Beraz, aukera gehiago, gehiengo bat osatzeko. Gero, ikusi beharko da, baina zailagoa izango da estatu arrazoi hori aurrera eramatea, baldin eta Podemosek ez badu bat egiten estatu arrazoi horrekin, baina nik uste denok atzematen dugula Podemosek hori egingo balu bere buruaz beste egingo lukela. Neri zentzu honetan eta izketen ari zera nildo horretan oso oso esanguratsua egin zait, Yolanda Barcina eta Montororen arteko akordioa edo eta argazki hori, eta ez Nafarroaren gobernagarritasuna argazki hortatik pasa arazi nahi izatea. Iruditzen zaidelako mezua nahiko argia izan daitekela. Edo hau dago, edo bestela Volkswagenaren zorra berrizaren Nafarroaren gain jauziko da. Nik uste batzuk mehatxua jarri nahi dutela, ez? Jartzen ari direla mai gainean, ez? Suhiltzaile piromanoaren irudia baliatu du jende asko, bestea beste Diario Navarran marrazkiak eta egiten ditunak, eta ez da edo nor, eta Diario Navarrare ez da edo zein toki, edo zein eragile. Nik uste jende asko konturatu dela horretaz. Batzut ez dakit operazioa funtzionatuko ote dun, zentzu honen, nik uste bi zentzu ditula. Batetik esatea gu benetan arazoa konpontzen ditugu, baina alde hori nahiko erorita dago, zen zuek ere sortu duzu arazoa, ezta. Eta bigarrenik hori egin dugun einean, hor beste mezu badago, eta da mehatxuarena, behar bada etorkizuna ez dugu ala eginen. Eta bigarren horrek beldurraz baliatzen du, ez da, azken finean, beldurra baliatzen du. Eta hori, aztakigu, alako zerbait ikusi dugu Grezian, izugarrizko mehatxua. Guk nahi ez duguna, edo guk nahi duguna bozkatzen ez baduzue, izugarrizko katastrofea etorriko da. Grezian ez du funtzionatuko. Ez du funtzionatu, eta nire ustetan ez du funtzionatuko, ikusi behar da, ez da. Nire esperantza da Nafarroan ere ez funtzionatzea. Eskuidu batean aldaketa gertatzen bada, zuk horren beste amesten duzun, Navarra zabal bat, Nafarroa, nahi baduzu Euskal Herria, gertuago ikusiko zenuke. Nik uste dut, alako aldaketa bat gauzatzea Nafarroan izugarrizko urratsa litzatekeela, ez soilik Nafarroan, Euskal Herria osoan. Eta iratzarrekin bat egin nahi duenak eta zuen eskola honetara neguko unibertsitatera joan nahi duenak, zer egin behar du? Ba, aukera asko ditu, azteko gure webunea iratzar.eus, eta gero, urrengo astetik aurrera egingo ditugun izalditara, mai ingurutara, batez ere biziklo, falta zaizkigu, ezkerraren ingurukoa eta euskal bidearen ingurukoa, euskal ezkerraren egoeraren ingurukoa osnarketa horretan, bai Yolanda Rojos Venezuelako Republikaren kontsula Bilbon eta Herrikos Finales, hau Irizako zuzendaritzako kidea da, bi horiek egongo dira Euskal Herriko beste batzuekin, eta Alemaniatik Euskal Herriko lagun bat ere dator, Raul Zelik, hemen idazlea, analista politiko Euskal Herria nahiko ezaguna, horiek pertsona horiekin eta Euskal Herriko beste batzuekin hainbat mai inguru antolatu ditugu, Gasteiz, Bilbo, Iruñan eta Donostia. Zoren, etorri kontatzera, egiten dezuena, badakizu guk mundu guziari esaten diogu alki hau mai hauek libre daude, zuek dituzuen egitasmoak, herri honetan egitasmoak dituzten persona guziak ona etorri eta kontatu ditzaten, mila eskargagunak egiteagatik, eta laizter arte, bai, albisteak orain. Bara, xe da, bagoa.